Zure kaleak itzaltzen ari direla nabaritzen baduzu, zergatik ez duzu erosten bizirik mantentzen dituzten dendetan? Zure komunitateak aurrera egiten jarraitzea nahi baduzu, zergatik ez duzu erosten zure herriko dendetan? Ingurumenak kezkatzen bazaitu, zergatik bilatzen duzu urruti gertu eros dezakezuna? Bertakoa gogoan izan da, etorkizuna, aurrerapena eta jasangarritasuna erosten dituzu. Hartu gogoan bertakoa. Eusko Jaurlaritza. Demokraziarentzat arriskutsua daulatu erreakzionarioa eta inor ez dago salbu. Munduan nagusitzen ari da polarizazioa eta Maria Txibitek Nafarroako gobernuko lehendakariak politikaren balioa nabarmendu du politika orokorreko eztabaidan eta dei egin die armaietako parlamentari guztiei erantzukizunez jokatzeko eta mezu demagogikoen gainetik herritarren zerbitzari izatearen garrantzia babesteko. Antipolitikaren saretan ez erortzeko politika baliagarriaren antidotoa. Horixe defendatu du. Euskalgintzaren Kontseiluak eta Euskal Konfederazioak agerraldia egin dute Baionan eta lege eta diru baliabideak eskatu dituzte larrialdi linguistikoari buru egiteko. Sebastien Kastet Konfederazioko kideak adierazi duenez, egoera irautzeko ez da beranduegi baldin eta borondate politikoa bada baliabideak ezarri eta gaur egungo traba batzuk kentzeko. Bai, egoera blokatua da eta gure gaurko prentsorekoen gaia zen larrialdi linguistikoa eta errenen nuke grabena dena da EP osatzen duten instituzio partaideak horretaz konzien direla, badakite Euskarak baliabide gehiago berdituela eta besteak beste diru baliabide gehiago, nahan gero, haien artean mintzatzerakoan beraz bakoitzak bere diru partida emendatzeko EP-ren horri kontuari, hor ez dute ados jartzea lortzen. Naz hori, guretzat bizik ezki herria da. Zen alde batetik badera konsentzia hori, gehiago egin behar dela eskolak eta Euskara egunerokoan biziraz duten eragileak baliabide gehiago horretuz dela, beraz horretaz konzien dira, gero, sosa emaiterakoan gero, hor ez da lortzen, ez dute lortzen elkarraditzea. Beraz, guretzat hori kezkagarria da, zen badira hilabete batzuk edo urte bat ere orain, sorasaldi hori negoziak eta hori buratzen ari direla, eta ez da deus antzinatzen. Beraz, diru baliabideen aldetik ere, bai, aipatzen alda, bai, larrialdi linguistikoa badira. Astebete pasatxo barru izango da, zauraren 25ean indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko eguna. Horren karietara gaur agerraldia egin du Euskal Herriko mugimendu feministak Donostian eta iragarri dute protesta egingo dutela. Aldarrikatuko duten gaia dela denek ardurak hartzeko. Ez bazara konponbidea, arazoa zara leloaren bueltan elkartuko dira. Nazioartean Tel Aviven erasoengatik Gazako biztanleen 80%ek etxea utzi behar izan dutela jakinarazi du Human Rights Watchen txosten batek. Nazioarteari eskatu dio laguntza militarrik ez emateko Israeli. Gabon guztioi, egonkorra aurrera doana herritarrei konfiantza eskaintzen diena eta ezberdinen arteko elkarrizketa sustatzen duena. Horrela definitu du Maria Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak bere exekutiboa. Mundu osoan ezegonkortasuna eta antipolitika zabaltzen ari diren honetan, foru erkidegoaren egonkortasun politikoaren gorazarrea egin du. Foru gobernuaren egoerari buruzko eztabaida hartu du gaur Nafarroako parlamentuak eta Txibitek zabaldu du. Saioa lehen hitzak politikari prestigioa itzultzea eskatzeko eta politika baliagarria aldarrikatzeko erabili ditu. Desinformazioa eta erakundeak ezegonkortzeko saiakerak salatu ondoren, demokrazia zaintzea guztion ardura dela esan du.
Eusko Jaurlaritza Euskal Autonomia Erkidegoko burokratizazioa gutxitzen saiatuko da. Honen bidean atzo Imanol Prades lehendakaria Aldundi eta ordezkariekin eta Eudeleko kideekin elkartu zen. Administrazio bezala biziago, arinago izatea danon arteko elkarlanea sustatuz eta estrategia bakarra edukitea eta beraz eraginkortasunez erantzutea Euskal gizarteak eskatzen duenari. Efizientzia eta efikazia, uste dut momentua heldu dela horretarako. Ta honek eskatzen duena da burokrazia gutxitzea. Lege berri bat martxan jarri behar dugula, administrazioaren tramitazioak errazteko, simplifikatzeko eta orain da momentua honetaz ere hitz egiten hasteko. EAJaren barne prozesuari dagokionez 10 egun eskas falta dira lurraldeetako buru batzarretako presidente berrien izenak berresteko. Atzo Araban Gasteizko 4 batzokietan bozka egin zuten Jone Berriozabal hautagai ofizialistaren eta Gorka Hurtaran korronte kritikokoaren artean. Bizkaian berriz badirudi alderdiak Inigo Ansolaren aldeko autu argia egin duela eta EAJaren zuzendaritzak zerrenda itxi bat helarazi diela alderdikideei haren hautagaitzaren aldeko bozka eman dezaten. Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesua akaberara iristen ari da eta hurrengo asteetan jakingo da nortzuek hartuko duten alderdiaren lurraldeetako gidaritza. Gipuzkoan hautagai bakarra aurkeztu da bigarren itzulira beraz, Maria Eugenia Arrizabalaga izango da Gipuzko buru batzarreko presidentea. Lehia beste bi lurralde historikotan, da nabarmena. Bizkaian eta Araban 2 hautagai daude, bata ofizialista, kritikoa bestea. Bizkaiko EAJaren aparatua Inigo Ansola hautagai ofizialistaren alde agertu da eta zenbait iturreren arabera zuzendaritzak zerrenda bat helarazi dio militantziari eta bertan Bizkai buru batzarreko presidente izateko Inigo Ansola hautagaia, zuzendaritza osatzeko 14 pertsona eta EAJaren batzar nazionaleko kide izateko hautagaiak agertzen dira. Bestalde, 46 jeltzalek idatzi bat argitaratu dute eta bertan adierazi dutenez, David Salinas Armendariz afiliatuaren hautagaitza babesten dute bir sortze eta demokratizazio prozesu sakon baten buru izan dadin. Era berean adierazi dute, kanpaina baino lehen hautagaien eztabaida publikoa egitea nahi dutela, baita boto sekretua eskatzea ere eta hauteskunde eguna bakarra izatea udal erakunde guztietan. Sinatzaileen artean daude besteak beste, Josu Bergara, Ricardo Ansotegi, Inigo Agirre, Iñaki Anasagasti edo Koldo Anasagasti. Araban, Jone Berriozabal eta Gorka Hurtaran lehiatuko dira Araba buru batzarrerako. Euskal Herriko hainbat alorretako 32 eragilek manifestua sinatu dute Ernai antolakundaren alde, 133 kidek Galder, Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzearen aurkako ekimen batzuetan parte hartzeagatik jasotako isunen ondorio abiarazitako prozesu judizialarengatik elkartasuna adierazteko. Egoera hau Euskal Herriko hainbat eragile sindikatu eta oroar mugimendu sozialek bizi dugun egoera problematizatzeko eta salatzeko baliatu nahi dugu. Ernairen aurkako auzi hau ez dugulako uste egoera isolatu bat denik eta Euskal Herrian mugimendu sozialen aurka dagoen jazarpen estrategia oso baten katebegi bat baino ez delako. Nafarroari dagokionez trafiko eskumena geldiarazi du Madrilgo Senatuan PPek, foru gobernuak gaitzetsi egin du erabakia. PPek Espainiako Senatuan duen gehiengoa baliatuko du trafiko eskumena Nafarroako gobernuari itzultzeko prozesua atzeratzeko.
Kongresuak irailean eman zion onespena, baina goiganberan atzo egin zen haren inguruko eztabaida eta PPk eta Voxek betoa ezarri diote foru hobekuntzaren erreformari. Honen ondorioz, auzia berriro ere Kongresura itzuliko da. Felix Taberna Nafarroako lehendakari ordeak lege organikoaren erreforma onartzeko izapideak azkartzeko eskatu dio diputatuen kongresuari. Ekimenak senatuan jasoko duen gaitzespenak gainditzeko, PPk jarritako betoa dela eta. Veto, desde el Gobierno de Navarra encarecemos al Congreso de los Diputados para que con prontitud pueda salvar el veto. Kongresuak 2 hilabeteko epea du senatuak ezarritako betoari aurregin eta foru hobekuntzaren erreforma behin betiko onartzeko. Tabernak PPren kontra egin du. Pues pedir al Partido Popular que no instrumentalice las instituciones y que reflexione sobre la función del Senado como Cámara Territorial y que una iniciativa, ya digo, propia del Gobierno de Navarra, acordada por el Gobierno de España, pues merece un respeto. Mario Zubiaga EH Bilduko senatariak PPren eta Voxen estrategia politiko antzua errefusatu du. Es un trámite alargado, como digo, esterilmente, y estamos pasando, digamos, estamos innovando en cierta forma la terminología politológica y estamos pasando del filibusterismo a la pataleta parlamentaria, tan infantil como irrelevante. Bide beretik egin du Geroabaiko Usue Barkosek, gobernuaren eta foru parlamentuaren, foru zaingoaren eta Nafarroako herritaren borondatearen aurka joatea leporatzen die bi alderdiei. PP y Vox nos presentan 2 vetos. 2 vetos, pero uno solo en espíritu. Un veto nostálgico de la dictadura, un veto de desprecio a los derechos históricos, un veto contrario a la realidad autonómica, un veto insultante a la soberanía del Gobierno y del Parlamento de Navarra y finalmente un veto cobarde. Azken hitza, baina Kongresuak izango du berriz ere. Mugimendu feministak mobilizazioak deitu ditu azaroaren 25erako ez bazara konponbidea arazoa zara lelopean. Helen erakundaren euskararen egoerari buruzko larrialdi linguistikoaren ebazpenaren berri emateko bildu dira Baionan gaur goizean Euskal Konfederazioa eta Kontseilua. Erabaki hau hain zuzen Europako hizkuntza gutxituen biziraupenaren aldeko manifestu gisa aurkeztu dute. osatzen duten instituzio partaideak horretaz konzien direla, badakite Euskarak baliabide gehiago berdituela eta besteak beste diru baliabide gehiago, nahi gero, haien artean mintzatzerakoan, beraz bakoitzak bere diru partida emendatzeko EPR-en horri kontuari, hor ez dute ados jartzea lortzen. Datorren larun batean gozatuko du gure eskuk bagara Euskal Naziotasuna aldarrikatzeko ekimena. Gaur goizean beronen xehetasunak azaldu dizkiete medioei gosari informatibo batean. Bertan izan da Xabi Ealo.
Gure eskuk bagara ikusentzunezko maratioa egingo du Zapatuan, bideoz bideo kate erraldi bat sortuko dute eta horrekin herri, eragile, pertsona, proiektu eta hainbat talderen errealitateak islatuko dituzte. Hamaika telebistan egongo da ikusgai goizeko 10:00 aurrera. Bagara ekimenarekin batera askotan esan izan deguna da Euskal Herria irudikatzera goazela, ez? Eta ze esan nahi dugu, Euskal Herria irudikatzearekin edo bai zela pixka bat alik eta herri gehien biltzea bideokate honetan, ez? Bere garaian eskuz esku heldu ginen bezala, bideoz bideo heltzea oraingo honetan, eta bai herri, eragile, pertsona, proiektu eta beste hainbat talderen errealitateak erakustea. Bartzelonan gizon bat atxilotu dute Irungo emakume baten 2022ko desagerpenaren harira. Orain emakumezkoa erail eta bere gorpua ezkutatu izana leporatu diote. Etxebizitza arloan 2025an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan libre geldituko diren babes ofizialeko etxe guztiak erostea proposatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari. 2025an libre izango diren babes ofizialeko etxebizitza guztiak erostea proposatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari. Alokairu sozialetara bideratu eta ahalik eta parke publiko handiena eskaini ahal izateko helburuarekin. Etxebizitza politikak lantzeko erakundeen arteko bileran Peio Otxandianok libre geratuko diren Jaurlaritzako babes ofizialeko etxebizitza guztiak erostearen proposamena helarazi dio Lakuako gobernuari. 2342 etxebizitza aurre ikusten dira eta honetarako 350 milioi euro inguruko aurrekontua beharko litzatekeela aurreratu du alderdiak. Erakundeen arteko bileran bestalde, babes ofizialeko etxebizitzak, merkatu libreko etxebizitza bihurtu arte, 20 edota 30 urteko epea igarotzea, Gasteizko Legebiltzarrak bere garaian ezarritako legedi baten ondorioa izan dela mahaigaineratu da. Araudi horrek aukera ematen zuen epe hori bete ondoren, etxebizitza babestuak merkatu librean sartzeko. Hala ere, denborarekin eta etxebizitza babestua eskuratzeko aukera bermatu nahi den horretan, gerora egin diren legeetan xedapen hori aldatu egin da. Nafarroan hezkuntzako laguntza espezialistek greba eguna dute gaurkoa, Iruñean goizean egin duten agerraldian izan da Irune Rejano. Nukleoko langileen batzordea osatzen duten 5 sindikatuek, LAB, AFAFNA, ELA, Comisiones Obreras eta UGTek hezkuntza laguntzako espezialisten greba deitu dute. Hezkuntza departamentuaren aitzinean bildu dira, Carlos Jimeno hezkuntza kontseileria zuzenean seinalatuz. Hezkuntza laguntzako espezialisten kolektiboaren lan baldintzak eta ondorioz, hezkuntzako esku hartzearen kalitatea hobetzea da grebaren helburua. Babes handia izan du grebak eta mobilizazioak deitu dituzte Tuteran eta Iruñean. Salatu dutenez, gaur egun hezkuntza saila eta funtzio publikoa ez dira sindikatuekin harremanetan jarri, eta deialdiaren arrazoiak ezagutzeko eta elkarrizketa bat minimo ezartzeko ere. Hezkuntzako laguntza espezialisten langileen batzordean ordezkaritza duten 5 sindikatuek, LAB, AFAFNA, ELA, Comisiones Obreras eta UGTek, greba egin dute Iruñean eta Tuteran lan egoera jasangaitz baten aurka protesta egiteko. Kolektiboko kideek azaldu dutenez, herrialdeko ikastetxe guztietan banatutako espezialistek osatutako kolektiboa da, eta haien lan baldintzak gogortzen ari dira, gehienak egonkortu gabe kontratu prekarioekin. Era berean hezkuntza sailak ezarri dituen abusuzko gutxieneko zerbitzuak salatu nahi dute. 100% hezkuntza laguntza espezialista bakarra dagoenean eta 50% bi lanean ari direnean, eta horrela urren ez urren. Momentu hontan gehiengoak ez dira finkoa, ez dira funtzionarioak, eta gehiengoak ere izaten dituzte
jornada ez osoa, ez partziala izaten dituzte, eta eskaintzen ari dira lan batzuk, ez, bere herritik kanpo, eta badaude jornada jardunaldiak 12,5 ordukoa, eta ez dute balio bizitzeko, ez? Ordun jendea aldatzen ari da, jendea alde egiten ari da, ez? Profesio honetatik eta kaltea jasotzen dute ikasleek. Gaineratu dutenez, askok jardunaldi erdia dute astean eta derrigortuta daude hori onartzera. Bestela zerrendatik kanporatzen dituztelako. Nafarroan langileek duten prekarietate tasa handia azpimarratu dute ere. Nafarroa garai batean zen laguntza espezialista eta ikasle laguntza berezia berdute nahi hoberena zen. Eta hortik azkeneko 25 urte hontan atzera janda erabat. Eta beste komunitateak zaten zigun. Ze pena Nafarroa, ez? Zen, garai batean zen, ez denak begiratzen genuen Nafarroari eta gaur egun non geratu den. Aldarrikapen horiek indartzeko, hezkuntza laguntzako espezialistek irakasleen laguntza bilatu dute, hezkuntzan eman dituzten sinadurak bilduz. Jimeno Kontseilariari erantzunkizuna eskatu diote elkarrizketa minimo bat ezartzeko exigituz. Eskakizunen artean, ordutegi erregulazio berria, koordinazio saioak eta kalitatezko prestakuntza eskatu dute. Bizkaiko Foru Aldundiak bat dorrearen bigarren fasea gozatu berri du. Hala, Bizkaiko ekintzailetzaren nazioarteko zentroak 8.000 metro kuadro gehiago izango ditu pasaden irailean 5 solairu berri inauguratu ostean. Bizkaiko ekintzailetzaren nazioarteko zentroak bikoiztu egin du espazioa bat dorrean 5 solairu gehiago inauguratuta. Hori horrela 8.000 metro kuadro irabazi ditu zentroak eta dagoeneko 180 okupatuta dago. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugat hartuta, betibe gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromisoa hartuta. Gure gizartearen, hemen bizi diren persona guztien bizi kalidadea hobetzeko. Gaur, baten bigarren fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Bat, dagoeneko mundu osoko ekintzailetza zentro nagusiekin konektatuta dagoela esan du Etxanobek, eta 200 kideko komunitateak hazten jarraitzen duela. Juan Maria Burto Bilboko alkateak bere aldetik nabarmendu duenez, baten fase berriaren irekierak egitaten politiken isla da. Nuestro reto es hacer de Bilbao una cantera de emprendimiento e intensificar las acciones de promoción, de fomento y de reconocimiento del valor de la cultura empresarial. Azkenik Pradales lehendakariak azpimarratu du, baten konektagarritasuna ahalmena apartekoa dela eta horrek negozio berriak eta enplegua sortzea ahalbidetzen duela. Euskadi erakargarria da, eta are erakargarriagoa egin behar dugu guztion artean. Gure etorkizuna, gure ongizatea, hartzen ditugun erabakienen menpe egongo da. Eta asmatu behar dugu. Uste dut gaur, baikor egoteko arrazoiak baditugula. Nazioarteko ekintzailetza aurreratuan eredu eden ekimen hau handitzen badugu, eta handitzen ari da, Euskal gizarteak bere buruan inbertitzen duela beste behin ere erakutziz. 2 urteko ibilbidearen ondoren bat nazioarteko erreferentzeko hub gisak finkatu da, startupak, korporazioak, zentro teknologikoak eta abarrak konektatuta. Bilbon Zinebi jaialdian aurkeztu dute aste honetan Itoitz udako sesioak dokumentala. Adi. Margarren hamarkadako Euskal Herria aldaketa, borroka eta esperantza garaia izan zen. Frankismoaren amaierak eta trantsizioaren inguruko prozesuak gizartearen, politikaren eta kulturaren ikuspegitik aldaketa sakonak ekarri zituzten.
Euskal Herrian, baita nazioartean ere, hainbat borroka ideologiko eta politiko gertatu ziren, eta euskal identitatearen sendotzeak garrantzia handia izan zuen. Eta indartu egin ziren euskal kultura eta hizkuntza berreskuratzea bultzatuko zuten mugimendu sozial eta politikoak. Zulo urdin guztiak miatu ezinik. Horren erakusgarri euskal berpizkunde kulturalaren garaia izan zela. Euskararen erabilera sustatzeko ahaleginak handitu egin ziren eta euskaltegien sorrerak eta euskararen normalizazioa bultzatu ziren. Musika, literatura eta zinema alorretan euskal sortzaileen lanek goia jo zuten eta horrela euskal kulturak berriro oihartzun handia lortu zuen. Identitate nazionalaren berreskurapena ere indartu egin zen. Testu inguru horretan, 1978 urtean, Mutrikun, Gipuzkoan, Itoiz taldea sortu zuten hainbat gaztek. Horren aurretik indar trabez ziren eta 1978 arte iraun zuen Itoizek. Tarte horretan 7 disko argitaratu zituzten eta Euskal Herriko talderik arrakastatsuenetakoa izan zen. Oroimen kolektiboan itxatxita geratu diren hainbat kantu sortu zituzten, folk rock progresiboko musika egiten hasi eta 1973tik aurrera pop rocka landu zuten. 30 urteren ostean, inoiz argitaratu gabeko zinta batzuk abiapuntutzat hartu eta Zuri Goikoetxea, Ainhoa Andraka eta Larraitz Zuazo zinemagileek Itoiz udako sesioak dokumentala aurkeztu dute. Zinta horiek agertu dira leku desberdinetatik. Hasi ginenean, prozesuarekin hasi ginenean egin genuen olako deialdi publiko bat, ia jendeak bat ez euskan etxean edo zintak edo artxiboren bat, garai hartakoa. Eta orduan, gauza batzuk hortik agertu dira, beste batzuk beraiek zeuzkaten etxean, baina ezin ziren entzun, igual 8 piztetan grabatuta zeudelako, eta orduan digitalizatzera eraman genituen. Orduan, toki desberdinetatik agertu dira, eta egin dugu hor, topatu dugu oso material interesgarria. Osa bitxikeriak, zinta horietako baten titulua ematen diona dokumentalari, Juan Carlosek 15 urterekin grabatu zuen, bere etxean, Foixisekin, eta zinta horretan Itoizen abestirik ezagunenak badaude, ja. Etxean grabatutako zinta horretan, orduan hori deskubritzea izan zen pasada bat. Itoiz musika taldearen lider izandakoak bidaia katartiko bat hasiko du eta iraganarekin adiskidetzeko balioko dio. Taldeak 70. hamarkada hasieran rock progresiboan murgilduta igarotako urteak bergogoratuko ditu. Dokumentala, azteko nik esango nuke, ez dela Itoizen historiari buruzko dokumental bat olan esaten dena aluso, da beste planteamendu asko sormenezkoagoa da, asko autoralagoa, eta egiten duguna da Juan Carlos Perezen eskutik bidaia bat Itoizen esentzia izango litzatekena edo Itoizen lehenengo urtetara edo Itoiz aurretik indar trabez izan zirenen sorrera eta Juan Carlos Perezen eskutik topatutako material hau aztertzearen bitartez. Da apur bat hori eta gero aldi berean badaude ere bai beste integrantak eta bebai agertzen dira, eta elkarrizketak daude Juan Carlosekin, eta badago zutabe bat dokumentalean da Juan Carlosen oroitzapenena edo txikitako oroitzapenena, eta guk horrekin egin nahi izan genuen oroitzapen horien gure kreazioa, eta hori pentsatu genuen, ez zegoen artxiborik garai hartakoa eta fikzioaren bitartez egiten dugu. Orduan fikzioak pisu oso garrantzitsua duka pelikulan, eta horregaitik nahiago dugu esatea, pelikula bat dela hibridoa, ez da dokumental bat rekreazioekin, baizik eta fikzioa eta dokumentala nazten dituen pelikula bat. Bilboko Zinebi jaialdian aurkeztu dute dokumentala eta gauza bera egingo dute Sisongo Fix jaialdian. Egiten dugu Gijon eta Zinebilen arteko pase bikoitzau, estreno bikoitzau, eta bietan sekzio ofizialean gainera, eta hori oso aukera ona izan da, eta gero urtarrila bukaeran Zinaretoan egongo da, zintutan. Larraitz Zuazo zuzendaria eskertutu agertu da,
jasotzen ari diren erantzunarekin. Super emozionante. Oso deukat sensazio bat gaur, ospatzeko egunaren sensazioa, zentzun duzun bezala prozesua luzea izan da, eta por fin aurkeztu ahal izatea pelikula, eta gainera ikustea lehenengo momentuetan harrera ona izaten ari dela, gaur apur bat ospatzeko egunaren sensazioarekin. Lehen esan dudan ataz aparte ez dakit, beti denbora guztian nago esaten eskertuta, zuzendari bezala nire bi lankidekin batera oso eskertuta gaudela Juan Carlos eta beste guztiei hauren eskuzabaltasunagatik eta hauren implikazioagaitik. Esperientzia zoragarria, gogorra dinot, responsabilidade aldetik eta ere bai, badakizunako zer dokasun esku artean eta ez delako edo zer gauza, orduan oso aberazgarria eta oso emozionantea. Amaierara iritsi gara, informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Josu Etxaburu gure eskuko bozera maiari egineko elkarrezketa dator orain. Bihar arte. Azaroaren 16an tokiko ezaugarrietatik abiatuta lurraldeak konektatu eta 360 graduko Euskal Herria erakutsiko duen ekimen bat antolatu du gure eskuk. Herri ekimenaz hitzengo digu gaurkoan Josu Etxaburu bozeramaiak, ongi etorri Amaika telebistara, Josu. Eskerrik asko, gonbidapenagatik eta eskerrik asko aukera emateagatik, gainera ikusentzunezko maratoi honen berri emateko. Bai, esan bezala, maratoia antolatu duzue, baina aurretik hamarkada bat baino gehiago egin du gure eskuk herri libre baten bidean borrokan. Askok 2014an erabakitzeko eskubidearen alde egindako gizakatea dugu gogoan, eta Espainiako bueltan zein ospatu berri den Behobian ere izan zarete presente. 10 urtetan gauza asko aldatu dira, baita gure esku ere? Nola ez? Gizarte bat aldatzen baldin bada, herri ekimen hori eta herritik sortutako ekimena izaki, derrigorrez aldatu beharra badago. Duela 10 urteko gizarteak eta gaur egun bizi dugun gizarteak ez du gauza asko aldatu dira. Gizartean oro har eta norbanakoetan ere, hau da, gu geu ere aldatu gara. Tartean, duela 10 urteko gizartea ez dugu, gaurko gizartea, gogoratu duela 10 urteko gizartean, gizarte gatazka zerak baziran, eremuak eta baziran, eta gero beharrezkotzat jo gendun bere garaian horrelako herri ekimen bat, desberdin pentsatzen genuen eremu bat izango zena, eta 3 zutabetan oinarrituko genuen eremu bat izatea, eta da herri bagara, herritarron garaia da, eta baita ere erabaki nahi dugu. Eta 3 zutabe horiekin hasi ginen bidea egiten, eta nola baita ere bideo hori aipatu duzun moduan oparoa izan da, eta gainera eskerronez baino ezin gara agertzen garen bakoitzean Euskal Herritarrek emandako babesagatik. Guztiok sortu dugu eremu hori, gure esku eremua. Eremu, denontzat erakargarri izan daitekeena, denontzat topagune izan daitekeen eremu bat, eta denok, desberdin pentsatuta ere, erabakitze eskubidearen alde egonda, lasai hitz egin dezakeguna, eta hortik, etorkizuneko Euskal Herri bat irudikatu. Helburu batek batzen gaitu Euskal Herritarrok, eta esan bezala egoera aldatu da berez, gure gizartea aldatu da berez, kamaratzean COVID-az ere hitz egin dugu, eta borroka egiteko moduak ere aldatu direla esan dugu,
kokatzen da gaur egun gure esku eraberritze horretan? Eraberritze horretan ikuste guretzako klabea izan zala itsasargiaren prozesua. Eta horretan gure eskuk erabaki zuen duela pare bat urte egindako hausnarketa hortan birpentsatzea. Gure eskuk zer paper jokatu behar zuen gaurko gizarte honetan, eta beti ere burujabetza prozesu horretan zer nolako laguntza eman diezaiokegun hain zuzen burujabetza prozesu horri. Eta hor aurrena aipatu genuena zan, gu geure burua eragile soberanistazat jotzen dugula. Badakigula burujabetza prozesua luzeak izaten dirala, herri guztietan ala gertatzen ari da, eta sarri askotan hitz egiten dugu 10 urte pasatu dirala gure esku, baina 10 urte burujabetza prozesu bat aurrera eramateko ez da ezer. Beraz, horretan agertu zira baita beste elementu batzuk, eta esate baterako basan gu gento zen, zarri askotan gainera aipatzen da horreneko gizakatea, edo bigarren gizakatea, edo beste batzuk akaso Zurriolan egindako mosaikoetan, edo Pirineoak argistatu genuen horretakoa. Hau da, gutariko bakoitzak gure eskurekiko pantaila desberdinak ditu. Batean, ume zenean gurasoekin atera zalako aurreneko gizakatera 2014an, guzti hori ondo, baina gero bai ikusi dugu baita ere, komunitate zentzua ere indartu behar dala. Ze gaur egunera arte, iritsi baldin bagara, Euskal Herria eta Euskal Herritarrok komunitate zentzuari eutsi diogulako da. Eta norbanako kerietan, denbora gehiegi emateak, ahuldu egiten du espazio hori. Eta bazela garaia baita ere berriro herritarron ardura hori berreskuratzen hasi eta horri eutsiz aurrera egitekoa. Beraz, hor baziran hainbat elementu, eta gero beste elementu bat basan baita ere lurraldetasunarena. Eta da, ezin dugu ahaztu, eta hori ere aipatzen genduen itsasargian, gure esku 7 lurraldei begirako proposamen badala. Euskal Herri, 7 lurraldez osatutako Euskal Herri bati begirako proposamena dela. Beraz, hor loturak eman behar dirala lurraldeen artean, elkar gehiago ezagutu behar garela, sinergiak elikatu behar ditugula, eta hortik ere eraikitzen dela herri bat. Hau da, oinarritik, eta gainera jakinda gurean 11 ekimen badirala batean da bestean, denak burujabetzari begiratuz. Alaxe da bai, esan bezala, hainbat ekimen egin dituzue, 11 ekimen egin izan dituzue, herri-zerri, eta herri-zerri sortu izan dira taldetxoak ekimen horiek aurrera eramateko, komunitatean nola ez, eta egoera kontuan izarik, norbanakotik komunitatera pasatzerako bidean erronka handia dugu aurrean, ez da? Bai, handia da, eta gure nahia, eta alegin guztia jartzen ari gara, jendarteari hori adierazten, hori adierazi nahian. Benetan, aurrera egiteko garaia hauxe dela. Etorkizuna eraikitzen gaurtik hasten garela. Ez dago begiratzerik pentsatzen norbaitek etorkizuna eraikiko digula. Etorkizuna gu geuk eraikiko dugu, eta etorkizunen aurreneko harria, egunero, oraintxe bertan, egiten ari gara. Eta ardura hori, nik uste kolektiboa dala, eta kolektibo izaera hortan hartu behar dugula guztiok, eta guztioren indarra beharko dela, hain zuzen ere, izan ginenetik edo garen honetatik ere, elkarrekin eta hortara dator baita ere, herri libre bat gure eskuk, 2 urtetarako planteatzen duen herri ekimen honetan, baina jartzen dugu herri libre bat eta elkarrekin erabaki. Beraz, bai gustatuko litzaiguke guztiok, Euskal Herritarrok, bizi dugun abagune honen garrantziaz jabetzea eta elkar hartuta, eztabaidak gogoeta, iritzi, baina aurrera egitea ezinbestekoa dugu herri gisa. Bide horretan, oraingoan, bagara
Bagara maratoia da, eta azpian gainera jartzen diogu 360 gradu, zergatik? Hasteko bagarak egingo duena da 12 ordutako ikusentzunezko erraldoi bat. Eta ikusentzunezko hori lotuko du, edo ikusentzunezko horrek lotuko du Euskal Herria guztia bera gehi diaspora. Ezin baitu guaztu. Hortan ere, milaka euskaldun batzuk badirala, beste lurralde batzuetan bizitzen, Euskal Herriarekiko atxikimendu osoarekin. Beraz, egingo duguna da horregatik jarri diogu 360 gradu. 200 bat bideo jaso ditugu, herrietatik. Eta 12 ordutan, denak ikusteko aukera eukiko dugu. Denak ikusteko da denetatik ikasteko. Ze hainbat herrietatik bidali dizkiguten bideoak ikusten direnean, asko ikasiko dugu. Ze asko eta asko dira, herriaren izaeratik, eta herriak zer egiten duen herri horrek bere izaera hortan, edo nola iritsi den izaera horretara, adierazten duten hainbat eta hainbat bideo daude. Beraz, ikasteko aukera ere eukiko dugu, eta uste dugu hori ere modu polita dela komunitatea egiteko. Eta komunitatea egiten joateko. 2 gizakate egin genituen, 2 gizakate presentzial. Eta milaka lagun elkartu ginen hor, gainera elkarri esku eman da jakin gabe, nori ematen genion eskua sarritan. Beraz, konfidantza zubi batzuk hor sortu genituen, desberdin pentsatu, eta hala ere eskutik helduta guztiok. Eta orain egingo duguna da, aprobetxatu teknologia berri horiek, digitalki, Euskal Herri oso bat irudikatzeko bideoa, eta nola ez, gero, egingo ditugun, hiriburu diferentetan egingo ditugun ekimen kulturaletan, eta horretarako ere deialdia eginez jende animatu dadin. Esan bezala, hainbat bideo jaso dituzue, hainbat 200 gora aipatu dituzu, Euskal Herriko txoko ezberdinetatik eta agian diasporatik ere bai? Diasporatik jaso dugu Argentinatik. Begira. Ez dira gehiegi, egia esateko, baina badira esanguratsuak. Eta bada hor ze ariketa zen, eta herri ibili izan garenean honen berri ematen eta helburua zein zen, ariketa zen zerk egiten gaitu Euskal Herritar. Hau da, adieraztera joango bagina beste norbaiti zergaitik nahi dugun erabaki eta erabakitzeko gaitasun hori eskuan izan eta 21. mendetik harago eramango dugun Euskal Herria irudikatu, zer uste duzu edo zer zara zu, nola sentitzen zara Euskal Herritar. Eta hortik, ja, abiatu da, nik esango nuke bideo uholde hau, ez? Eta bide batez esan behar da, eskerrak eman behar diegu guztiei, ze hemen herri-zerri azelako lanketak egin diran. Asko izango dugu ikasteko bideoen bitartez, gure nortasunaren inguruan eta baita lurraldetasunaren inguruan ere, eta, esan berri duzun bezala, bideoez gain, hiriburuetan ere ekimenak antolatu dituzue, kultura ekimenak, konta iguzu. Bai, printzipio zor izango ditugu ekimen diferenteak, goizean goiz hasita ja martarditan Gasteiztik, 12 Bilbon izango dugu beste ekimen bat, eta pixka bat ekimen nagusia edo izango dana, eta gero beste ekimen guretzako ezinbesteko bat izango dana Iruñan egingo duguna. Kulturarekin lotutako ekimen diferenteak izango dira, batean eta bestean izango diranak, inguruetatik hasi, baina musikaz, bertsoz, dantzaz, antzerkiz osatuz joango dira ekimen guzti horiek, eta nik, aprobetxatzen dut zuen etxean egote hau, jende animatzeko, bertara hurbildu dadin, eta gainera gozatu dezan, ze 12 ordu horietan, ekimen horiek zuzenean emango dira. Hau da, egongo da bideokate bat, baina halako batean, martardia bueltan Gasteizekoa emateko zuzenean, horreten bat egongo da bideoekin,
eta Gasteizekoa bukatzen denean berriro bideo horiek ingo diegu, eta horrela osatuko dugu 10-etatik 10-etara arteko tarte bat. Kate digital bat dela esan genezake beraz? Kate digitala da, nik uste herri kate digital badala, herriek egiten dutelako, lurraldeek egiten dutelako, eta hor badago norbanakotik harago doan kontzeptu bat ere, gizakate presentzialetan pertsona ginean, hemen ere nola ez, baina badago beste kontzeptu bat ere lantzen dena, herrietatik ekarritako bideo guzti hoietatik, eta bai, aprobetxatu beharra badago ere, mundu digital hau, eta gero zeinek daki, guzti hau, hemen hasten dena, nik ez nuke esango gaueko 10-etan, azaroen 16ko 10-etan bukatzen den ekimen bat denik. Zeinek daki, honek ez ote duen ekarriko, etorkizun hurbil baten, edo esain hurbilean, baina beste dokumental bat. Aurrera begira jarraituko duzue lanean eta bideo maratoi honek ekarritzakela aurrera ere bestelako ekimen batzuk digitalizaziora salto eginda gainera, dokumentaleran esaterako. Momentu berri hontan, fase berri hontan, gazteak ere protagonista izango dira, digitalizazioari lotuta aukera hau da, autu hau, hobeto esan da, digitalizazioaren autu hau, egoera berrira, hau da, gaur egungo gizartera egokitzeko autua izan da, edo gazteengana gerturatzeko autu bat? Lagunduko du. Ziur gaude lagunduko duela, baina bi gauzak lotu behar dialakoan gaude, esan nahi dut. Badira, sareetan badira gazteak eta ez dira nakain gazteak ere. Eta aprobetxatu behar da eremu guzti hori, mezu hau helarazteko, baina ezin dugu ahaztu baita ere eremu presentzialak, bai? Zeinetan elkartuko garen, zeinetan begietara elkarri begiratuko diogun, zeinetan gogoetak elkarrekin partekatuko ditugun eta ez pantalla baten atzean batzuk eta besteek, beste gozamen bat ekartzen du horrek, bai? Eta burujabetza prozesuan izan behar da eraikitzailea, eta eraiki modu eta era diferenteetan eraikitzen da. Eta eremu digitalak lagunduko digu, nola ez, baina ez katoz inolaz ere eremu presentzialei uko egitera, ze bai uste dugu gainera alaxe jaio ginean, eta alaxe iraun nahi dugu. Eta da, herrietan egoten, jendearekin hitz egiten, jendearekin partekatzen, desberdin pentsatzen dugun onartean eztabaidak eta gogoetak egiten, ze argi dagoena da, hainbat eta portzentai oso altu batek erabakitzeko eskubidearen alde dagoela. Eta gero, erabakiko dugu bata edo bestea. Baina Euskal Herritarrok erabakitzeko eskubidea dugula, nik uste inork gutxik zalantzan jartzen duela gaur egun. Hori ikusiko dugu oraingoan ere azaroen 16an, eta esan duzu presentziak garrantzia handia duela, hala ere online ere ikusteko aukera izango da ekimena, hiriburuetara bertaratu ezin duenarentzat, gurean Hamaika Telebistan ere zuzenean emango dugu, eta baita YouTube kanalean ezaztu, eta aurrera eginda, ezin dugu ahaztu herri ekimena dela zuena, eta hainbat eragilek ere parte hartzea izango dutela, nola baloratzen duzue jendeak izan duen parte hartzea? Lehenengo eskerrik asko, guztiei. Entzun gaituzten guztiei. Bideo honetan, baiezkoak jasotzen diren heinean, eseskoak ere jasotzen dira, eta gainera oso modu naturalean hartu behar dira, baina jende askorekin egoteko aukera eduki dugu, eragile diferenteekin egoteko aukera eduki dugu, guztiei
saiatu gara, ez bakarrik bagara 360 gradu ikusentzunezko maratoi honen berri ematen, saiatu gara herri libre bat, 2 urteko plangintza baten eta ekimen baten berri ematen. Eta nola ikusten dugun guk gaur egun, abagune politikoa. Nola ikusten dugun, abagune politiko hortan, eragin dezakegun. Nola abagadune politiko horri jarraituta, estatus politiko berri baten eztabaidan zabalik dagoena. Eta hor dagoen horretan, herritarrok zer nola bultzatu dezakegun. Nolatan herritarrok egon behar garen horretan. Guzti hori izan da, eta aukera ederra eman digu, batzuekin eta besteekin guzti hori partekatzeko. Ze ezin dugu ahaztu, bagara orain, ez? Ikusentzunezko maratoi honi buruz hitz egiten ari garen honetan, 16an, gaueko 10etan, ez dela ezer bukatzen. Hau izango da beste mugarri bat, baina beste mugarri bat beste nonbaitera eramango gaituena. Eta mugarriz mugarri da herri ekimen honek, gure eskuk, herritarron ekimen honek, bultzatzeko, hain zuzen, burujabetza prozesu hori. Eta aukera paregabea izan da, eta nik uste oso aberatsa izan dela berton egon garen guztiontzat, eta oso ona dela gainera, oso modu gardenean eta oso modu naturalean, batzuekin eta besteekin hau partekatzea. Burujabetza politikorako bidean, bide honetikoa zela esango zenuke beraz? Nik esango nuke derrigorrezkoa den, edo egitea derrigorrezkoa den bidea dela. Eta, aurrera begira, zer nolako erronkak aurre ikusten dituzue? Bizka bat gurean jarraituko dugu, eta 16an egongo da sorpresaren bat edo beste. Aurrera penik bai? 16an. Ikusi beharko dugu orduan. 16an, bai, nik ikusentzunezko honetan eta ikusle izango direnei, esango nieke, momentu batzuetan behintzate adieraziko diren kontu batzuri oso atento egoteko, ze hortik etorriko dira urrengo urratsak, aipatzen dudan honetan, eta hain zuzen ere, herri libre bat ekimen horren baitan, eta estatus politikoaren inguruko eztabaida hortan, kasu honetan, gu herri ekimenetik ikusten ari garena da, beste batzu jarri dituzten piezak mai gainean. Eta piezak hortxe daude jarrita. Kontua da, estatutuaren kontuan norbaitek Euskal Herriari zor diola, 29 transferentziz eta hitz egiten den horretan, hitz egin gabe transferituta dauden ekimen horien igaduraz, eta beste kontua da, guk geure buruari zor dioguna. Euskal Herriak eta Euskal Herritarrok geure buruari zor dioguna. Eta buruari zor dioguna da estatus politiko berri bat. Hain zuzen ere, nazio aitortza bat izango duena, estatuarekiko beste nolabaiteko harremanak bideratuko dituena, gure lurraldeen artean kohesioa da inklusioa lotuko duena, eta herri gisa ditugun erronka guztiei erantzun bateratu eta komunak emango diona. Horren bidean lan egingo dugu, eta azkenik bada ikuslei helarazi nahiko zeniekin mezurik? Ikuslei aurrenekoa gozatzeko. Zenik uste, ez dagoela burujabetza prozesurik gozamenik gabe. Sarri askotan esaten da, dantzatu, abestu egin behar dugula, jakin badakigu, gauzak ez diala errezak, baina lana egin behar da. Beraz, azaroren 16koa izango da gozatzeko egun bat. Azaroren 17 izango da disfrutatzeko egun bat. Ze hau bikaina aterako da. Eta ikusiko da, eta ikasiko dugu asko. Eta 19tik aurrera jarraituko dugu herri libre bat, ekimenaren diseinuan Euskal Herriari eta Euskal Herritarrei berriro ere
aukera berriak eskaintzen, bat egin dezaten gure eskurekin, hain zuzen burujabetza prozesuan elkarrekin erabaki dezagun. Ea, ziur egun aparta izango dela azaroaren 16koa eta aurrerantzean datozenak ere herri libre baten bidean. Agurtza besterik ez zaigu falta, Josu, esker mila gurean izatearren. Eskerrik asko zuei, zarri askotan gainera edabideen kontra jotzea erraza izaten da. Eta guk behintzat, zuekiko esker ona baino besterik ez dugu, aukera ematearren, modu honelaxe hitz egiten ari garen modu natural hontan, guztionen berri emateko. Gure esku duela 10-11 urte jaiotako herri ekimen bat, zer nolako bilakaera izan dugun, momentu honetan herrietan dauden taldeak edo gure eskuko kide sentitzen diranak senti daitezela herri libre bateko kide, eta horretan lan egin dezatela herrian, eta lan egin dezatela baita ere gure lurralde guztietan. Eskerrik asko zuei, tokatzen zaizuen aldetik, eta eskerrik asko lehen aipatu dudan moduan, bideoak helarazi dizkiguten guztiei, eta kalean goazela, inork ezer esan gabe, hurbiltzen direnan zaten gu ere, gure eskukoa gara. Hori polita da. Polita da, bai, ea laster berri gehiago dugun gure esku herri ekimenaren inguruan, eta, esan bezala ezaztu, azaroen 16an ikusi ahal izango duzue bagara herri ekimena gurean 11 telebistan, baina ezaztu hiriburuetan ere izango direla ekimenak. Online zuzenekoan, bizipen eta proiektu ezberdinak ikusteko aukera izango dugu. Gure eskuko kanalean zein 11 telebistan izango da ikusgai. Azaroaren 16an herri bat bagarela erakutsiko dugu. Eta animatzen zaituztegu ikuskizun presentzialetara joatea, baita online zuzenekoa jarraitzera. Elkartu zaitezte herrietan, ikusi ezazue gure herri ederra elkarrekin, gure herri librea. Euskal Herrian, hoietako pieza txiki bat gara, gure hizkuntza, gure kulturarekin. Sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Herria gara, nazioa gara, euskara gara, eta erabakiko dugu gure esku dago! Gure esku dago!